Kaixo lagunok, Zugan taldearen Zarena Zarelako kantuaren pausuak ikasiko ditugu jarraian, beraz, adi egon eta animo! Pausu erras batekin hasiko gara, binarekin hasiko gara, eta zer den bina? Tira ba, eskuineko hanka aurrera eraman behar dugu, ezkerrekoa atzera, eskuinekoa berriro ere aurrera, eta txalo bat. Eta ondoren, alderantziz. Hori da, bat, bi, hiru eta txalo, bat, bi, hiru eta txalo, bat, bi, hiru eta txalo. Hori da. Pausu honen ostean, beste pausu bat egingo ditugu, lau pausu aurreraka eta eskuineko hankarekin hasiko gara beti. Bat, bi, hiru, lau, eta hemen gaudela, bat eta bi. Ipurdia kanpora aterako dugu eta ipurdiari eskuekin lagunduko diegu, besoekin lagunduko diegu. Bat eta bi. Eta ondoren, atzeraka egingo ditugu beste lau pauso eskuineko hankarekin hasita. Bat, bi, hiru eta lau. Berriro be. Bat, bi, hiru eta lau. Bat eta bi. Atzera, bat, bi, hiru eta lau. Aurrera eta atzera egin behar ditugun pausu horietan, beso batzuk sartuko diogu. Orduan, eskuineko hanka aurrera egiten dugunean, ezkerreko besoa gora, eta ezkerreko hanka aurrera egiten dugunean, ezkerreko besoa jaso beharko dugu. Ikusi. Bat, bi, hiru, lau, bat. Bi eta atzera, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, berriro, bat, bi, hiru, lau, bat, eta bi, bat, bi, hiru, lau, bat, eta bi. Hori izango da beraz, bigarren pausua. Ondoren ikasiko dugu estribiloaren ostean, etorriko den pausu bat, eta besoekin hasiko gara lehenik eta behin. Egin behar duguna da, bat, bi, buelta barrukaldera, eta gora, beste bat, eta bi, bat, bi, itxi, bat, bi, itxi. Berriro egingo dugu, eskuineko eskua, ezkerrekoa, buelta barrukaldera, eta gora. Bat, eta bi, bat, bi, itxi, bat, bi, itxi. Eta orain, hankak sartuko diogu, step egingo dugu, hankak alde batera, eta bestera eginez. Beraz, hasi egingo gara. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta zortzi. Berriro, bat, bi, buelta, gora, bat, bi eta itxi, bat, bi eta itxi. Berriro, baina azkarrago. Bat, bi, buelta, gora, bat eta bi, bat, bi, itxi, bat, bi, itxi. Oso ondo, horren ostean, etorriko da kantuaren zati bat, ez duguna abestu behar, eta hor egingo dugu mambo txatxa. 3 mambo eta txatxa bat. Eta hauxe da egin behar duzuen orduan. Eskuineko hankarekin hasi, bat. Bi. Azkena, eta saltotxo bat, eta berriro beste 3. Bi. 3, saltotxo bat, eta orain bi bakarrik. Bat, eta bi. Hori izango da, beste pausu bat beraz. Errepikatu egingo dugu, zuek ondo ikasteko, Guazen eskuineko hankarekin, bat, bi, azkena, txatxa, bat, bi, 3, saltotxoa, bat, eta bi. Oso ondo. Eta azkeneko pausua ikasiko dugu, azkeneko pausua erraxa. Hankekin, V bat egingo dugu, bat, bi, 3 eta lau. Eta hemen, bat eta bi salto. Berriro hankekin, bat, bi, 3 eta lau, bat eta bi salto. Eta eskuak jarriko diogu, eskuineko hanka aurrera egiten dugunean, eskuineko besoa gora. Eta ezkerreko hanka aurrera egiten dugunean, ezkerrekoa gora, ondoren biak jaitsi eta bi salto. Bat, bi, 3 eta lau. Bat, bi, 3 eta lau. Bat, bi, 3 eta lau. Horixe da lagunok, orain koreografia taldean egingo dugu. Kantarizaleok badagoeneko ikasi dituzue pausuak, beraz orain dantzan jarraituko dugu taldekide guztiekin. Oñatiarrak dira taldekide guztiak eta aurkeztu egingo ditugu kolore horiarekin Irati, urdinarekin Asier, gorriarekin Unai eta zuriarekin Zurine. Eta posizioak hartuko ditugu. Kantuaren hasierako posizioak hartuko ditugu.
horrelaxen, eta esan behar dugu zuen taldea hirukotea baldin bada, zuria edota kolore horia kentzeko. Eta laukotea baldin bada berriz, kolore beltza kendu. Eta poliki-poliki posizioak hartuko ditugu, hasierako posizioak, izan ere kantu honen abestia segituan hasten da, eta beraz, hasi behar gara bai kantuan eta baita dantzan ere, kantuan hasiera-hasieratik. Beraz, adi-adi egon guztiok sarrerara. Eskuak luzatuko ditugu, behetik gora, eta goitik bera, irrifarriakin agoetan, eta geure lekuetara goiaz, eta pinakin hasiko gara eskumako aldera, Eta bagoiaz, Osondo! Eta gero aurrera egingo dugu, bagoiaz aurrera, 1, 2, 3, 4, 2, atzera, 1, 2, 3, 4, neska paurrien geltiko gara eta mutilak, atzera, estribilua, eskuak zabaldu bezoiek, eta gero, aurrera egin beharko dugu, urringo pausoakin, eta bagoiaz, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, itxi, 1, 2, berriro 1, 2, buelta eta gora. Osondo! Eta gure lekuak hartu, eta 3 mambo egingo ditugu, Bagoiaz, 1, 2, 3 txatxa, beste 3 mambo, azkena, txatxa, 2 mambo, eta binakin hasiko gara estrofiakin, Hori da! Eta aurrerako pausua, 1, 2, 3, 4, atzera, eta gorri eta urdina aurreran, estribilua kantatzeko, eutxi, hori da! Pospozi gaude, laizzer, pausa salbatzen dugu, beraz adi, badoa eta, 1, 2, 3, 4, osondo, 2 golpe, eta itxi, berriro, 1, 2, 3, buelta, osondo, eta pausoak hartzen joango gara, eta V 2 saltokin egingo dugu, 1, 2, buelta guztia, osondo, eta oin eskuak alde batera eta bestera. Hori da, buelta hartzen joango gara, pixkanaka, eta hemen animatu egin ditzakegu, gure ikusentzuleak. Hemen geltiko gara, eta bukaerarako makurtu egingo gara, Beraz, adi, bera.